Joseba Sarrionandiaren inguruko dokumentala, han eta hemenka deitutakoa, haren zuzendariekin gaude, Peru Magdalena eta Peio Saleaberria. Esaiguzu zer suposatu duen lan hau egiteak, edo ze irudikatu nahi izan duzue lanarekin, dokumentalarekin? Bota, Peru. Bai, bueno, Iurretan egin ziren Joseba Sarrionandiari eskerroneko jardunaldi batzuk eta horren baitan hainbat ekitaldi eta konturen artean zegoen dokumental hau, ezta? Eta bertan jaso nahi izan dugu Joseba Sarrionandiaren bizitza gainetik ari biografiko batzuk, bere literatura eta bizi izandako garai guztiaren testigantza, esan dezagun, ezta? Eta hemen eta han, hemen Iurreta Euskal Herrian eta han Habana eta Kuban. Eta bueno, agertzen da artistak, lagunak, hango bere ikasleak, beste artista batzuk eta lan luzea izan da, noiz hasi zineten lanari ekiten edo? Bueno, hau hasi uste dut 2016ko abuztu inguruan edo, ezta? Izan bai. Hasian hasi ginen ideia horrekin eta gero grabaketak egin ginitzun 2017ko ekainan. Eta gero ekainetik ona editatzen da postproduzitzen da horre gauzok. Beraz, irudikatu nahi izan duzuena da Sarrionandiaren lana eta bizitza ere bai, ez? Tartekatuz bere bizitzaren partea izan diren pertsonaiak ere bai? Bai, bueno, bere inguruko jentia batzen alegindu izan gara eta ez bakarrik bere inguruko jentia, ero bere bizitza, baizik eta bere garaia. Pero bere testigantza bada, bere garaiko kontestu bat uste dugu dela. Testigantza bada. Gaur 6:30etan ikusiko da irudienean, ze sentsaziorekin irtengo gara, behin ikusita, dokumentala ikusita. Bueno, guke esperoko genuke gozatu bat hartzea, bai estetikoki, bai eta bertan agertzen direnekin, eta barreren bat egitea eta emozionatzea, unkitzea apur bat eta jendea Sarrionandia eta bere literatura apurat hurbilago sentitzea eta zergaitik ez bat ematek bere liburu bat eta beste irakurtzea edo berri irakurtzea, noski. Vale, mila esker. Zuei.